Beste ahotsak. Beste ahotsak. Beste ahotsak. Beste ahotsak. Gaur dago hemen beste ahotsak, Maria, ongi etorri. Mila esker. Maria, bizonazela oskatzen da? Cruikshank. Erreixa da, Idatzik ikusten da saioa, baina berez Cruikshank. I hori kendu eta listo. Bueno, eta oinatikua ez? Bai. Ondo zela, orkestuko zinuan zure burua? Ez dakit. Nik izan munduko zentik naiz, Oinatikoa naiz, baina ere asko mobiu izan naiz. Familia be oso nastuta dakot, mundu osoan zier, orduan, ez dakit. Mundukoa. Ze jatorri dauzkazu hortik. Ne aitea Karibeko irla batekoa da, Granadakoa, eta ne amamengua, baina hemen behin asketi dakot, ne aitona ere Sevillakoa da, bizi izan ziren gero Madrilen, etorri ziren oinatia bizikia gaztetatik, orduan, lehen guzuak frantzialdian dakot, Kanadan be familia dakot, pixkat nasketa. Orduan, oinatikuak, oinatia ikusten zaitxu, ero zango zeinuan. Berez, azkenean ni bertan hemen jaixo naiz, eta ne ama, eta nire izebak, eta nire familia nire amonata, oinatin bizitiakoa dia duela pila bat, ez? Bai. Baina geho aspaldi fan nintzen be oinatitik, faten naiz hori bizitan, familia bizitan, baina eon asko ez, beti bultak ebiltzen ez, bai. Zake, hizkuntza daukozu ja zenbat hizkuntza dakizu. Bueno, hizkuntza, hori, euskaz gaztelaz, eta gero ingelera be bai zen familia, ingaletarra bizi da. Eta lenguzinak eta gurasuak eta nehaitxak ingelera zikin dago. Ondo. Zer irla esan duzu? Granada, Grenada idazten da. Venezuela gainean da, oso irla txikina da. Eta isa ino ez ez da usauketan. Nik esan ez dut inoiz topaien hemen Karibeko norbait, ez? Bere gurasuak edo orkoak izatia. Gizan ez Senegalekoak asko dauz, baina Karibeko gutxi. Eta bertan egon za, ero? Ere, zeon, eta fan nimene ez dikulok aurten fan bai, oin eraikia bertan dau, baina nire amona eta be aspaldi fan bai keusen. Aurrak urtian fan zian be... Zekero astro asko alineu bidea berta fateko. Eta hori baina gogoakin. Oso ondo. Eta bueno, eta urtzarora hola bueltauta, zela izan zan oinatin, ezak izan bat urta euskasun, egisa zan. Baina, indela, ekiz urte. Bai, asko. Bueno, aurra razializatu asko zeren hola oinatin, ero bakarren taikoa izango zinean igual? Ongo ginen... Nine anaia, geho zen igual, beste bi anaia reba, beste bi eizpa, hola hortik adinu oso gutxi, oso gutxi. Gero hasi zan gara isa, hasi zian etorten abiez, nire gelara etorten zian abiez, asko, Ekuadorretik jendia, edo, baina, nino, nire aitea izan zan oinatiko lehenengo baltza. Eta hori zela bizan zinunzuk? Ondo, eta nire be oso maiatu esan, bertan. Jo, onga, hitz egiten, egin zoben Baltasar oinatin dela pila bat. Base modernoak oinatin, ez? Blackfacea egon da, eta ondiokan dago estatu maia. Nik ere, lorgeta zen txikilletik hori beti ikusi izan dut, zentik margoketan dago gaina, baltze zorrela, ez, gutxin. Nire alaba bestean ebil izan, bestean telebiztan, eta baina hori margotuta dago, gaitxik itxen da hori. Bai, deskolokauta. Berogoi urte igual ez dago beltza asko, baina gaur egun dago leku guztien dago jente kanpokoa, ez? Ez da falta... Ikusi neben duela gutxi ez dakin saretan, edo Bilbo aldian egin zebera como casting... Ez? Eta mazela asko... Eta bizkera, jende pila dago. Baina urtean ziarbe afrofeminazek eta kriston kampaina itxen dabe, eta señaliza, baina eta be urtero, ez da ulertzen, ez? Hori arrasakeria dela, bauka beran karga historikoa, blackfacea, zela itxesan estatu batuetan, ez, burla bezala. Eta, ez, eske ilusinua, ez? Hemengo kostaldeko herri baten be, jarraitzen dau beti urtero, Baltasar izaten, ze berez maitatuena izan da beti, ez? Isaume guztien maitatuena da Baltasar. Eta ilusinua itxen dutzala, ez? Eta esatu, baina ilusino horren eratzean arrasakeria dago, eta horrek ez dutzu, mezu horrek ez daukalatzen, ez? Ja, ez dia kontuatzen. Bueno, ondo. Eta bueno, ze bilbide aukidozu, zen nik esautzen notzunela telebistatik, ez da guazenen, ez? Horregon nintzen, guazenen, demoraldi bat egin eben.
Zela inseinu salto hori, hola telebiztara. Ziratik, hasi nintzen, begixe esan, ni hasi nintzen ikasten bai antzerkia, eta bai arte derrak, Bilbon batea. Eta, nunbaitien, amak nunbaitien jarriko nostan, ez dakit, kastimate goen kalekua, neben, esan ez akordatzen beha, ondo nola, esan baina hartu inostain. Orduan, 17 urteekin hasi nintzen. Orduan hasi nintzen antzerkixe ikasten, baina telebistan lanian, eta ere arterratako karrera egiten. Orduan da batea, gaina Bilbon, bestia Donostin zan, eta ziratik hasi nintzen. Orduan hori netako kriston eskola izan dabe bai. Klaseta faten nintzen, baina gero, azkenenetako aktore lanetan lanien ikasten dozu, bai antzerki telebistan edo zineman, hor... Eta hor, goenkalen izan dozu ez? Ze usukasun rol konkreturen bat, o... Bai, iten eben kubatarra, nire izeba Leonor, ez, Ainhoa Jerbe, beha kubatarra zan, eta ni torre nintzen, gurasuak, ez akorda ina, nire gurasune aitea, kubatarra izango, ez zan mukura, ez. Nire aitea usteot zala marrokiera, zan itxaso alguajit. Eta... Hora, pentsatzen, zelako nasketa zen. Baina gau nintzen bizitzen kuan, orduan betitzen eben asentua, mi amol, eta olakuak sartzen eben, baina bukarak handi bolixan, nire aitea gertu zen, eta gaina aitea nire benetako aitea. Bai, abitu. Topatzen zen. Eta bai, bat hori eta esan, bai, orduan, hori, ez dakit. Urte asko pasau dia janez akordatzen. Bai, hemen asko, baina gaur egun bai, zaila da, bebez, sartzen guazen olako gauzak, aktore, zaila da, ez? Migrante papel hortatik urtetzia, ez? Zambukin behibili ginen hortaz. Bai, ez? Beti berdina, ni nau, zelen, baina urtia pasatzen dira, eta dagoen ez, nasketa danakin, eta... Ondio konala nahi tristia iruditzen txat. Tristia eta, da aspergerrexea da, como, bale, ez, venga. Zando zu ez asentu kubatarra jarri basenuan la, ero beste, hori bezkatzen da, ez? Honek azari bibanek komentau zeban casting bat intzebala eta, baina jarri asentu afrikara, zela asentu afrikara, ez? Hemen jaiona ez, hemen guana ez, eta beste zetako, eta beti horre badago, ez? Nik aiz, oain azkeneko... azkeneko ez, atera esan de detektibe ture hortan parte hartu izan eben. Eta neixak akorrekin ez esan nostala, inguzu asentuakin, ze hori estena maten, gaina nik gutxi urteten naiz. Hugo Chávezen olako txorimalo badau, eta horratik bakarrik, asentua ni, zatek itzen behar dut, alda egon hori, eta ni asentu itzegin. Eta esan zian prestatzeko, eta nire pala. Hori pelikula horrek, detektibe turek zagan dozunak, hor aukizeban ekipo bat, ikuspegi antiarrazista zeukan ekipo bat formatzen, eta pixkate ikuspegi hori txertatu nahian, horretxik arritzen dozta, Hori irakurri nagoan behintzet, Ez dakit. Gonzala lanketa bat, pixkate estereotipotan ez jausteko, eta olako lanketa bat. Estereotipuak badauz, hor telesabetan, ez? Danian, ez? Tendo zu olako telesebe eta beltza jarraitzen da biten da imigrante, kaldi, oza... Eta... Bentze protagonista, esan. Bentze bai, aurreu pauso da, baina... Eta orduan nik adiez hor kasu hortan nik neu erabakin eben ezikia. Eta zamatzen, ez du ingostako zentzurik. Oin zabitzei hau iten zerbait berrixa, ez normalizatzeko kalien dagoena, eta neberen. Eta asentua urte nintzen, baina nik neuk burrukatu nebelako. Bestela hongo nintzen berri ziten, de latina, de no sé. Zuri begertau jatzu. Bera figuratzaile bezala. Horre hon zinen bai. Baina, ni usadut beste pelikula baina beti hola da, ez? Figuratzeko lago gauzak, baina... Mantero, migrante... Papel normalak, ez? Hori da, nik usadute dauguk talento para... Oin igual zeme alabekin gertu bat, zehartzen da, parte behin bat pelikuletan figuratzaile bezala, eta bai izan zela kanpamentu bateko ume bat geixau, ero beste film baten behala bat txikixak hartu zan parte, justo protagonista berdina zela da, Malcolm... Treviño.
Arrasateko neskatila batek be Maia Zaitek ikartzen daben aparte, beste Paco pelikula Leonena eta... bai, ez dakiz. Eta horretzen da txiki baten agertzen da, eta hor migratzaile familia badago, eta hor bizilagun bezala, hor bai ikusten pelikula horretan, nahiko zaindu, eta benezta migratzaile zian da hori, baina, bueno, zian bentzen babesa, protagonistan babesa, esan familia hori, bueno, gauza batzuk hor, zian ben, hartzen dituzu. Eta umietan, igual ondiokan, baina gisa da, askotan bai dela, badar el toque hori nire guatzen junginela seme-alabekin iragarki baten grabazio bazan, jantoki batekua, eta heldu ginenean, eta nire seme-alabei behiratu, esan bakiz, haitxike deitu dut zuen, ez? Seguro konturatu diela, badana txurixas euskela, eta baten babia zeben, eta... Eta horri, bueno, pixkat betetzeko, ez? Hori asko, bestela señalizatzeko, bentzen eusko bi, eta pixkat kupua betetzeko horretan, ez? Pena. Hori, nire penia muteoz batzutan, ez hori askotan, esatik deitzen diazu. Osa, nik neregatik nien nola iten dudan lana, naizenagatik edo baltza naizelako. Hori, ez? Ja. Da, pixkat batzutan, hola. Bueno, baina gisa da guretako, seme alabarra zeltsatu dauzko gunandako, posgarrixa dala, ez, eskatzen dugu, eta itxen ditugu begure adirazpena, aurrek urtean behatzi ginoan guazeneko produktorara, Mercedes, Kastinean, tal, gu saiatzen ga, eta gure seme alabentzako oso positibua da, ez, jarri telebista, eta ikustia pertsona arrasalizatu bat, ez. Gero ikustia, berez kalean da ona, ze gertatu da, fikzioa ez du isladatzen benetan kalean gertatzen nahi dena. Eta eskoletan da ona, eta ez da, orduan, pixkat obsoleto bezala galditu da, ez, fikzioa. Ez da, umeak biratzen dute telebista, eta dana oso txuria da. Total. Pinzeladatxo batzu, baina gero, kalean ez da hori. Bai, oso homogeneo. Bai. Ez da, homogenetate hori erakutzi nahi xa, ez, eta... pena bat. Eta oin behar basabiz, ez? Simple uste deitzen dela, ez? Bakarrizketa baten, eta... Bai, hasi nintzen, oin, abendu buk. Azaro bukaren bai abenduan hasi ginen. Eta ondo. Eta zein da hola lantzen duzun gaixa ero bakarrizketa? Hau bai, arrasakeria bai. Azkenean nahi gabe, azten zara idazten zure bizipenei buruz, eta hori bertan dago. Adibidez, nik itzaitut asko, aktoresa bezala, ze paper edo nondik nora ez, eta pixkat horrei buruz hitz egiten dute bai, ez? Arrasakeriari buruz hitz egiten dut, emakumeiri buruz ere beti zen nire feminista naiz, eta gizartean ere ikuste ditugu gauza pila bat, diala, pixkat, noiz alatzen dian. Eta gero bizitzan gertatzen zaigunen kontuei buruz, batzutan aztezaren hitz egiten, ez dakit. Nahi barreura ematen didazkiaten erreflexio txikiak, baina pixkat puntu horiek ikutzen ditut. Eta arrasakeria utziz, gero bukaeran ero ze feedback, ero jendeak emandotzula feedbackik, ero harritxu gotzan zeo zer, gero komentatu dutzu. Jende asko esaten du adibidez, hori, diala gauza txiki asko ez diena konturatzen. Daukagula integratuta esaldiak, edo pentsaerak, edo... gauza pila bat, bagia da, eneiz kontuatzen, ez? Automatikoan goaz, eta ez kontuatzen beste pertsonarik guri, normalean, eta zeurazki zuri esan dizutela gauza askotan, berdina, behin da berriz, gale, ja. Bai. Bai, depende zela rapatzen dut momentutan, ez? Erantzuten mozu gainera, como jove. Bai, gaina, adibidez, ia ikutzeana, adibidez, nire alababe dauka, ja, zira esaten, ez? Ez que, ikutzen dute, ez? Ez badezu nahi, ez, ematen du, geho, ikutzen esko, eta geho tortzen danean jendea, behaiek identifikatuta sentitzen dianak esate dute. Hoi gertatu zain neri, ez da gizeta. Bai, orduan. Bai, importantia da, ez da, igual humorian bitartez desberdin jasotzen da, ez? Zuk alituzu puiak soldatu, baina humoretik dana erresagoa da, ez? Bortitz jartzen basa, orduan. Bai, egisa da, bai, nik uste dut mesu, bortitzak ez dakit, ez? Baina seriotasunez bai, esan bia diela, ez? Osa, askotan igual beldur horrekin, igual gure bilbidiera atzera botatzen dugu elkartia behasi ginenetik, oindela 14 urte, momentu hartan zeukun diskurtzua, eta gaur egun daukogunak ez dauka zer ikusirik. Egisa da beguaz eginela lagun bezala, gero bikote, gero semelabak izan ditugu,
Eta ibilbide horretan be, gure indogu ibilbide luze batez. Eta gure hasierako mezua zala igual kultura artekotasuna, bueno, egerreza beroston da bena jendiak, ez? Baina ja segazen nian adibidez arrasakeri hitza erabiltzen elkartean, ikusten dozu igual jendia ja ez da gustatzen nahin beste, ez? Baina ez da kontestua da berdinak, ez? Beste kontestua da, nik, barak iso ez, Senegalekoa naiz, Euskal Beri naiz, eta euskera nago ikaste, on igual zue bisak berbain nik ez dia... Orgatu zara, Normala. Ezagit, Maria, ze konsejoak emango gente kanpotara etorri da Euskal Herriak, o alako gauzak, o... Ez dakiz alko mango, ez dakit. Ez que nik egia izan dituen esperientzia dana, kanpoko jendeakin, adibidez, hona tortzen dianak, ez esan bardi izatea dien bezala. Egia esan eneiz topatu, oaindik, gauza txarrekin, jende gaina etortzen den jendea, gauza pila bat ditula eskaintzeko, ez? Orduan, etakoa... Claro, porque eso también... Ahí dutena da, mengoak nik uste, aldatu txipa. Kanpotik etortzen diena baino. Gaina askotik kanpotik etortzen dira hori irekiak ikastera, zer errestasunakin egiz hizkuntzana. Jendea biziana Euskal Herrian urte pila baten, eta bainik ez dute hitz egiten zu bezala euskaraz. Eta inork ez dio zer esaten. Txuria eta ez, adibidez, eta jende asko, ez dute nahi, eta jazta, bez? Eta errespetagarria da, baina jende asko gaina aldagina jartzen duela, mendio ez da. Behazu, mengoa za, behazura aita da, lehengo biltzak ez, eta hori da, uñatin, igual daukazu bizkate kontartzen bera... Ez que berari oso gietorri izan zane, orduan, karo. Ni bestela, bai. Zure, bai. Hori esan da hori, bez? Lehen, igual dauko gure nire esperientzia kontatzen eta hori, denak hua eta hori, baina dago jente inguruan, dago bat, explikan beran historia, ez? Bai. Ja, denak repente aldatzen. Karo, ikuspegi xa zabaltzen da, ez? Eta gero ez da berdina igual hori edo Arrasate bat etortzea edo Madrid bat etortzea. Claro. Aldatzen edo Valentzia bat etortzea. Nik igartze eta izne aitagon bizitzen urte askotan Valentzian eta kalean dagoen arrazakeria ez daukazer ikusi Gipuzkoan dagoenakin. Nik igartzeu Gipuzko aldean badago empatia bat edo jasotzen dela kanpoko pertsona errespetuekin gehiago eta integratzen saiatzen dela, baina ni beste probintzietan agiz arrotza, inkluso ni neuri igartzen dut. Pasatzen dudanean beste leku batea, eta gaina hizkuntzarena dago, ez da berdina zuri ikusten mazaituzte nahiz, eta itxuraz beraientzazen jendearentzat kanpotarra naiz. Euskaraz hitz egiten, baina zuzua zenean Valentziara, gazteleraz, la inmigrante, sí o sí. Eta nik egartzen dut. Nik egartzen baut, nik egartzen dut hori. Olako lekua onditan, nik uste Euskal Herria orokorrean nik uste bai dala leku bat jendea, bintzet, kanpotik datorren jendeantzako errexago edo suabeago irekiagoak edo... Hor igual desberdintasuna dago ze jatorri daukasun, ez? Igual adibidez Senegaldarrei itxegakoen harrera, ero igual desberdina da, igual Marruekosetik datorren adibidez, hor badago desberdintasuna, nik uste torru oso argi gisa. Hori bai. Bai. Eta... Bestean justo osatuzustan, ez? Lagun batek justo guntonitzan eroskin, ez? Bera jatorri Maroko harra da, eta esatuzustan, zutxurixa izan da, arrasakira ikusten badozu, imagina guk ze bizi dugun, ez? Eta bai, nahiz eta hori, harrera, esaten da askotan, ez? Euskal Herri, harrera herri, nik uste dute oso handi gelditzen jaula izen hori ondio. Bai, eta gero gainera hori esaten duzuna, gauzama da hori Senegala, baina gero daude, etorkin pila bat, leku piletakoak, oaindik daukatela, oaindik ze, hau, gehiago hitz egiten da, igual, ez? Baina, daukagu Asietik etortzen da pertsonak, etortzen hori Marrokosetik etortzen da pertsonak. Pakistan, beste... Bai, nik uste dut markatzen da, bela jatorrixak, eragina daukala bai, Bai, baina asko dago laitzeko hori, duda gabe.
Danian. Hezkuntza mailan, gizarte mailan, lanbide sarbidea, etxalokairuak, ez da. Dana. Ez que azkenean nik ikuste dut, hori askotan zaten aldatuko zenuke, ez? Ez que azkenean gizarte hau, nik behintzen sentitzen dudan bezala, kutsatuta dago, baina oinarriz, ez? Eta da zuaitz bezala zu, kaldezu adar bat kendu eta bestia, baina eske jatorriz ja sustraia dago, maitasun falta, respetu falta naturarekiko respetu, orokorran danekiko falta da, orduan, hoi ez, gu baldin badukagolako zuaitz bat dagoela gaizki atatzen toksiko dagoela, lurra aldatuko genuke edo sustraitik, ez, lurra aldatu, vitaminak eman, eta ongo atatzeko. Aztemagea adarrak aldatzen, eske bekoa ez da ongo. Importantien hortarako izango zen horren kontzientzia izatea, ez? Askotan ikusten dut jendeak arrasakeria pentsatzen dagoela eraso bortitza, eroirain bortitzak, orduan hori igual gertatzen dira, baina igual zailagoa da hori ikustia, ez? Baina ez da ikusten adibidez persekuzio poliziala, ez dakit, lanbide batera sarbidea, igual ikaslea realizatu batekiko auki aldaben espektatibak, hori dan ez da ikusten, ez? Hori zaila da ikustia. Orduan, zaila da, ez? Gukontxa adibidez antolatu ditugu jardunaldi batzuk, inauteri ez arrazisten inguruan, eta baita hezkuntza antiarrazistan inguruan, eta, itzen emate batzuk emondia, ez, baina, nik uste benetan sentitzen dut, ez da gola bihar hori, jendia pentsatzen dau, arrasakeria, pertsona txarra izatea, eta nien ez pertsona txarra, orduan, jendia ez da termino hori bere ganatzen, ez, benetan arrasakeritza daukan dimentzinua ez dalako ulertzen, ez. Gelditzen da, batratua, ez nik ez dut iraintzen, nik ez dut baztertzen, baina ez da hori, ez da gauza asko gixeu da. Orduan nik uste dut gizarte mailan falta da arrasakeriaz hitz egitea, onartzia, hor aldaketa bat egoteko, ez? Lur hori berpizteko. Eta jungo diana gauzanak aldatzen, zeskai ez da berdina emakumei dagoen tratu, dana lotuta dago, ez? Orduan, dana jungo zan aldatzen, baina... Intersekzionala izan behar dago danak, ez? Ezin da gauza bat dana strukturalki aldatu behar da. Strukturalki dana gaizki dago. Bai, total. Ondo, gugiruro gaitxi balitz, aldatuko ginuan ja... Hortu guztietako lurra, Bueno, eta gero azten notzanean zela Instagrametik, gero bapatean bi kontu ikusi nitxoan dani gui. Eta horbe ikusi neban, bera dauka artisa, sortzen ditu bitxixak eta... Eta hori zela sortu zen proiektu hori? Oin fase honetan naholako pixkat proiektu berriak egiten, bat zan aktoresa bezala neure lana sortzea honegatik, gustu honegatik saturatu nintzen historia guzti hauek, hori arrazakeren kontu honekin, eta zen ez du nire lana sortuko dut, nire neu. Eta bestalde ni betian hori arte derrak ikasten hasi nintzalako, beti izan da grin hori arteana eta gero naturarekin. Orduan, hasi nintzen naturako gauzak hartzen eta gauzak iten. Gauzatzu dia apaingarriak etxean jartzeko, gero hasi nintzen bitxi gintzen sartzen, lorele horrekin, gero ere badeukat beste arlo bat diela, egite ditut bulbak arzilekin eta kolako kuadro batzuk. Orduan, da beste zerbait nerea dela eta jarraituko ditut egiten gauzak gehiago bai, markotzea eta betianek izan dut, oain nahola gauzak sortzen, haue bai. Eta asoketan eta ebebiltzen za, ez? Aurten hasi naiz, udan, oin pixkiak gelditu naiz, manaldiekin hasi naiz, eta ez dit ematen. Baina, asoketa noa, eta ere oso polita da. Ikusten da artista da. Ni esker. Eta denda, non dauko zoamen, oinati? Ez, nik berez etxean dako tailerra, oain urtarrien atako dugu webgunea, saltzeko eta etxetara, bialtzeko eta bestela asoketan. Asokan odenean, jartzen zure postua, zure gauzetxoekin, eta hor saltzen duzu. Orain etxetik, webgunearekin errexago.
Ze ondo. Bai. Bueno, igual lagun ematen antolatuko dugu dankan-dankanetik, hola Hori da. sormen tailerra, eta gonbidatuko zaitzu. Bai, claro, bai, iten jute, bai, bai, ititut nik bai tailerrak, eske, faceta asko ditut. Bai, emakumekin, eta mugimendua, pixka gehiago, espiritualtasun horretara. Eta adibidez egon nintzen udauntan, nera dauka makrosano oinatin, arautzen dauka leku bat nonitute, retiroak joganak, bendianak, eta nik egin baten ditu nahiz tailerrak, artearenak, san arte, a través del arte deitzen zen, ez, eta egiten genitun gauzatxoak, eta orain ere ingoitut torreko dia, ikusiko dezu esaretan, gauzatxo gehiago, olakoak, bastea, bai. Oso ondo, gauza pila kontatu eskurzu. Ondo, Maria. Ola biltzeko, erozen mesu nahiko zinuen ola entzuliei, oinatiarrei ikusiko gaitxuela bebai goiena telebistan. Zen mesu. Ez dakit, bitu, ni iten hauna, noiz bai bizitzan baldin maukaztu zerbait buruan, ez itxoitea une egokia iristea. Ze une egokirik ez dago. Osa, nik adiez, hau dan hasi nahi sortzen, nire bizitzako une egokirinean ez, baina ezin zara egon itxoiten. Orduan, zerbait nahi baduzu egin, eta listo joango dia gauzak ordenatzen. Ui. Oso ondo. Txauen axau. Hori da. Oso ondo. Eskerrik asko, zure bizitagatik. Zuei, oso politia, eta gaina zuen proposamena superpolitia da. Hori, gauzak ikusteko. Hori da. Eta jendeak ebai kontzientzia hartzeko orduan. Eskerrik asko. Horrengor arte. Horrengoan gaixau eta hobeto. Gau bizkate galdunga abe Maria zen da, porque ez dakizu nik Gero entzungo dozu, jako gustatzen gero beran burua ikustia, baina guaitzen biako dozu, abero ulertze jatzen konto da, Mariak. Poliki hor. Mesu, joango ga ikusten, batera ikusiko. Oso ondo, Maria, eskerrik asko. Mila esker, zuei.